Bai, hau. Laguno. Hainbeste jendek ez dute barrea baloratzen. Baina barrea ezinbesteko balorea da. Zer uste duzue? Maltxurren elkartearen liderrak, Zaldi Maltxurrak, ez duela bere berezko, irrintxi, bilkor eta beldurgarria landu ala, Bueno. Izotxizpia bukatzen ari naiz. Hau bai, izotxizpia, denbora heldarazten duena. Eta honekin, Maltxurren elkartan sartuko naiz. Baina... oraindik ez dut haiengatik erantzunik jaso. Bueno, berdin da. Bitartean, sare sozialak irakurri iezadazu, mesel? Vale. Sare sozialak. Joni Elurrek X sarean dio. Kaixo Heinu. Wow, sarkasmo, ez original. Ikusten dut berriz ere ez zarela zure etxerekin borrokatzen ausartu. 55 minutuz itxaron zintudan lanbarketa parkean, eta... A ber, mutiko. Iratxe. A ber, mutiko. Zu esara nire etxaia. Nire etxaia ekaitz kapitaina da. Berriz ere, bizkarra dislokatu zidan. Listo. Hemen dago beste bat. Instagramen DM bat dago. Heriotza lorik ez izeneko batek idatzitako. Zure TikToketan beti diozu egunen batean bidea berari erakutsiko diozula. Benetako maltxurra zarela berari erakutsiko diozula. Baina nor da bera, eta baldak izun nor zaren? Nor da bera, iratxa, Nor da bera? Bera ekaitz kapitaina da. Maltxurren artean, maltxurren. Guapuena, ospetsuena. Eta nik desagerrara egingo dut. Baina, zigor doktore, zer lio duzu roel honekin? Hasiera, gezurretako perfil bat bezala hasi zinen, eta egia eta gezurra gazten ari zara. Lio bat ere ez. Zeintzarako egin dudan lana. Etengabe, ez du ezertako balio izan. Horregatik, nire adimena. Baita nire adima ere, bakarrik maltxurkeriak egiteko balioko du. Hau goie! Zeki! Zeran! Hemen, atorrizilarekin jarraitzen, zure posta daka. Errikasko da. Zikin lagun. Enteratu naiz, han eta lererekin aldi berean ateratzen zarela. Haiek badakite? Zende jakingo trio bat egitak gozak nire. Bueno, orain haiek liatu dira, eta ni hemen triste eta bakarrik. Ai, ama! Zer, balda maltxuren elkartari mutuna? Bai, hau da behar zigilo, ez da? Ai, ama, ziura zau irakurri nahi duzula? Bai, irakurri, mesez, irakurri. Vale. Zigor doktorea, 2 puntu. Munduko elkarte gaizkilen artean gorenak jaso du zure onarpen eskaera. Baina zuk erakutsi behar diguzu noraino gaizaren gaizkile izateko. Erakutsi kirmenen bat, ondo legoke iketa bat agian. Maltxurren elkartea begiratzen egongo da. Orain, bertan gure elkartena sartzea zure eskuetan dago. Zaldi maltxurra postu ezazu, bestela akabu. Eta azkar jardun. Ez dakit ba, alako ez dakiririk? Ez dakiririk? Txantzetan zaude, hau bikaina da! Zer pentsatu duzu, egitea? Ba, egira, izotxizpia bukatzen ari naiz. Hau denbora geldiarazten du. Eta zenbat demora falta zaizu hori bukatzeko? Ba, garri falta zait miralifronio sustantzia. Eta gainera bihar garraiatuko dute. Oso lapurketa erraza izango da. Eta nola lapurtuko duzu? Auto blindatu batean eramango dute? Ke ba, maletatxo batean. Oso lana erraza. Laguntzarik da? Ez, eskerik asko. Baina elkartea egira dago. Iso turístiko kontrako batxala da? Bai, txartu. Eskerrik asko. Ez gaur inor itorriko edo zer? Bai, segurazki orain itorriko dere. Bortiz dako. Aizo, zuiza gabeko jatetxeko jabea? Bai, baina jakin nahi dut zer egingo duzula. Ba, ongi etorri, eskerrik asko. Da, falta da, ez? Bai, orain etorriko direla, uste dut. Bai. Txera.
turistiko batxak hemen da. Bai, hartu baina lasaitu, Badakizuenez, pisu turistikoen kontrako batxarran gaude, eta horretarako, miren abokatuari deitu diot, gauzak onda saltziko. Ia, noiz etortzen den. Haupa, miren. Joan, hasi zarete, kontratu baina ezin izan da zen autor. Ez, lasai, zure zain gaudea. Barkatu goza bat ezen egin du. Ez. Bale. Badakizuenez, lehen esan dudan moduan, pisu turistikoen kontrako batxarran gaude, eta miren, nahi duzunean, gauzak azaldua duzu. Bai, gutxi egin aldugu, ze udaletxak trampak ipintzen ditu. Gauza bat esan eta beste gauza bat egiten du. Baina putrefondei, baimena ematen diete hotelak eta pisu turistikoak eraikitzeko. Piso turistikoak! Piso turistikoa izuak! Eta hotelei ere bai! Lasaitzeko, mesedez. Markatu goza ez ere du. Zer esan modu. Bale. Zer esan nahi duzu? Bueno, ni dakizuenez, samurai jatetxeko jabea naiz. Samurai? Bai. Buen vino. Eta zain nahi dut, niri turistak oso ondo etortzen zaizkidala, auzoko ekonomia. Turistak mendira eta zua! Eta bere familia ere bai! Ez nire gehiago aguantatzen, gauza desan bar du. Zer esan nahi duzu? Egunaren bar nahi. Gaitik ez dut plena. Mirenekin lehenago itxen ginduz, eta erabaki dugu sinadura... Sinadurak? Hau lelokeri bat da. Guk ere bai, aktu zuzenarekin hasiko gara! Udaletxarekin pasatuko gara eta eskusolearen elkarterekin hitz egin beharko dugu. Miren eta Maiderrekin itxengo duz, zer esate didate. Sinadoren bilketa eta janaria eman beharko diogu behar duten etxe. Gero beraiekin itxengo dut. Jadoz. Gutxi pakean, eta etorri bero eman. Oye, zute beste duzu, nire bakarrik laguntza datutik nahi, eskua gehiago. Ea, ganire bero nahi. Bai, eskerrik asko. Eta kontatu nire zu zertan abizuela, nik etxungo egizu, baina eskua gehiago. Zerek akizaitu da. Ez pentsa nire guztoko edenik. Udaletxea eman zion baimena putrefondo bateri gure eraikin osoan pisu turistikoak eraikitzi. Eta orduan lokailu bai guzi gute. Udaletxeak, baina pisu turistikoen kontra dela zuen ere bat. Bai, baina ez eraikin osoa erabilpen turistiko bihurtzearen kontra. Eta orduan lokailu bai guzi guten eta osokide guztiak kalean daude. Lazik esatetzen, hau onartu zina da. Ulartuko dugu, udaletxeak kasu honetan hartu, kasu honetan hartu eta lazik esatetzen ulartuko dugu etxeen zure eta protegu. Usa de Karol G. Sinadoren bilketa bat egiten baina naiz. Ez. Sinadoren bilketa bat egiten baina naiz, pisu turistikoen kontra. Sinadoren bilketa bat egiten baina naiz, pisu turistikoen kontra egiteko eta sinatu bat dugu. Sinatu, euskera ikasten ari gara. Sinatu, firmar.
Yo firmo... Es que... Está bien. Yo firmo... Eso. Finalera eta bat egiten ari naiz, bizitu ustekain kontra egiteko. Eta aldatu zure Nola baiet? No, es que beti berdina, Joder. Beti nahi zen izarazu, beti berdina. Joder, macho. Beti. Egunon, gaizak barantako nahi nuen. Zego zentak zaitu? Ezagutzen nauzu? Ederki, ezagutzen nauzu? Bai, Bai, zu... Asteartetan eta larun batetan jaten zara. Bueno, pasan hilabetean izan ezik, 2 egun ezin ala joan. Bueno, nire ezina oier bat. bai, zizan egiten. No, zer, buelta bat ematen, eta zu? Agia esan, voluntario izan naiz, elkarte batean, minutu bat duzu? Venga, Bale, hemendik ez duzu urrun badago erekin aparte bat, eta udareza baimena mandio telefono bat bihurtzeko, baina lortzen badugu zimaizinadura, agian lortzen dugu guri denatzeko eta bere bizikidei bueltatu. Baina, bueno, txoriak zeuden aterra botatzen itxasola, izutz bat hartu egin. Ez zuen derizik ez? No, zera, bai, zer mal. Da, sinatzen ez ez. Bueno, elkar ikusiko dugu, Agur. Zuretzako, zeroi itxira, doktoretxo. Ja, iluzu! Ez dut uste. Nola ez? Eman! Ez! Emateko! Inoiz ere! Nola ez, Ondo? Nahikoa da, itxarotea amaitu da. Hauze lagunok, izotz izpia, Mirafloreren lapurketa arrakastatxoarekin lapurtu nuena. Baina... Arrakastatxoa diot, baina... Nire etxaila eta nire amitzetako neska ezagutara zinituen. Eta orain ziur daudela parketin guzukatzen eta buelta bat ematen. Ez dola arrua jotzen, etenga. Tira, anda, ez esan hori. Bueno, azkenekoz amaituta da. Horregatik, gabonetetek aurrera, frogatuko kalean, eta azkenik ospetsua lortuko, ospetsua bihurtuko naiz. Ordurarte, agur. Nora da, uste dut izotxizpia probatzea doala, baina ez dakit, oso ziur. Uste dut, izotxizpia zemain konponketa behar dituela, Baina, gertatu da. Ez dakit, nengoen fratxeko zorian, anpatan, ertzaintzaren kotxa eta agertu da, eman diot eta beren lehertu nago. Señor doktore, bukatu nahi duzule lokeria honekin. Azkenean norbait zurituta aterako da. Zego gorraren ospiako dutxe. Ba, heldu berri da Maltzur elkarteko WhatsAppa. Bai, irakur. Zure operazio ikusita dago. Memelokeria izan da. Azkeneko aukera, hilketa burutu. Odol asko espero dut. Zaldin Maltzurrek sinetuta, punto final. Zer? Norbait hil bat duzula? Zer, zuk esan nuke egingo, Maltzurren elkartan sartzeko edo zer, Begira, oie, zu nire betiko laguna zara. Eta zientzia baino zaiz interesatzen. Bai, hori egia da, baina... Gainera, hiltza doktorea, ez da osasuntza, ez da... Ez que ni berezi dut, baina hiltza, benetan. Ezagutzen dut, aste bat, lehendakari izango dela. Ultraeskuindar partiduko batena. Ez dut gazte bat hilko, gainera ultraeskuindarrek ez dut etorkizunik gure herrialdean. Nahiago alduzu irakasle bat hiltzea? Zer?
Laguntzen zeitu? Laguntzen saiatzen ari naiz. Bai, eskerrik asko. Batxiri, eguneko manifarako ensaiatuko du. Venga, va. ¡Policía, cabrón! ¡Ah! ¡Ah! Txirri, mesedes. Babeago. Venga, berriro egon dugu eta Joder, Txirri. Venga, va. ¡Picolo, cabrón! ¡Ah! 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 Txirri, mesedes. Beste laguntzaile bat bilatuko dut, Ez, baina, zesartzen da izango personaia. Personaia. Polizia! Oye, zue, Kaldion! Zer ari zarete egiten, eh? Zerako zorroa, Beste bada datortzen eta egin dut ditzen. Bai, ez da, hilabete guzti hauek zer egin tonta hau errepikatzen. Oie, nik uste bat dio, lekute gai. No, nik ere. Ara, zea raro. Eskatu zumo bat eta biman dizkiate. Ez zu kasualitatez bat izango nahi, ez da? Bai, zerrik asko. Batori, Benetan, ez, lako kasualitate. Eta zer, asteburu guztia txinadoreak lortzen, hau zer? Bueno, egia esan... Uti batekin atera nintzen. Bai, eta zelan? Uste gaudekoa. Azean uste nuen pinpirin eta samarra izango zela. Pinpine eta samarra? Ba, igual, zuezen aspiratu, beto, Baina gero kontratu nuen, batzuetan jendea bere barnealda eta kanpoaldea gutxi desberdinak direla. Bueno, baina beste batzutan hirugarren kapa bat dute sakon hau, hirugarren kapa bat, tartako esala, kanpoaldekoa, barrualdekoa berdina esela. Bueno, eta berriz ikusiko duzu? Bai, izan zuen hemendik igaruko zela. Hemendik? Bai. No, soberan dudan, nire behar naiz. Baina eta... No, zuretza, nire behar naiz txiko. Oier, ala zigor doktore. No, oier. Ezaguna egiten zait, zuk hemendik egoten zara? Bai, poregi aldegi. Bueno. Ez dut uste. Nik, onelako naiz. Espera. Bueno, kuma no. Bai, bueno, ni... Zuzatu sonan. Zer, gustoko duzu, Baina, bueno, nik zuk nahi duzun guztia lortu dut. Eta gustatzen bazait? Ez zait gustatzen. Bakarrik gustatzen zait, zuri gustatzen zaizulako. Eta hauek ez dira ekaitzen mailuak. Hauek ekaitzen mailuak. Guazen, Txirri. Zukatuko du honekin. Ia. Zua daukazu. Bai. Ez daukazu besteren bat, hautu dut ezetz, hemen. Zuek,
zergatik zaudete hemen. Buelta bat ematen, Bai, edaten hemendik. Zuek esarete pasaren eguneko batxalekoa? Bai. Asko beto pentsatu dut, eta zuei hausokidei erdia kobratuko dizuet. Eta turistei bikoitza. Hori Josi de llamada, Un birita. Venga, Antza denez, Ekaitz kapitainaren historiak igaroko dira. Eta eskerrak emateko, gaurko mitzaldean Alkates Andrea egongo da. Ekaitz kapitainari opariak emateko. Gaur, herriaren txat, egun paregabea da. Egun hor jaun Andreo, dakizun ere, gaur ere bildu gara, ere baten osatzak miretzeza jarraitzeko. Mundu ere bat lortu nahi goia, benetan eredu aparta bihurtu dela. Eta konekotza, egin dezakegun gauza minimoa da, horretarako, minutu gutxiren barruan, merezi duen zaria emango diogu. Zuen eroia, Ekaitz kapitaina. Ya vale. Ez dut zinetzi egun hau heldu denik. Beitu, Cristiano Ronaldo baina guapoa da. ¡Pero mutila, kasiko dela! Bueno. eskerrik asko hitz adeitsu hauengatik, Alkates Andrea. Gorrotu dut, gure hiria betetzen duen behar txororen... Bakizu zer? Ez dut txartel imionik behar! Ya vale. Ondo da. Bueno. Nire neskalagunez maiderrez maite binu ditzenean. ¡Qué guapa! Polita, ¡Besara! Eta izila! Oso ondo konpontzen gara. Bera ondo daki nik esaten dudan. Hoberena delako beti guretzat. Dena elkarrekin ingo dugu, hemendik aurrera. Baina lasai, tonteria hauek pasatuko zaizkio seme alabak ditugun. Baina maide! Ara! Begira hemen dagoen jende mordoa. Denak Ekaitz kapitainaren jarraitzaile. Berezko nortasunik gabeko bildotxa bezala. Nola sinesten ote dituzue gezur guzti hauek, Benetan, zoriontxoa den gizarte hau, azkenik ni eskuetan jauziko da. Eta nire mendekoa erruki gabe hartuko dut. Izotz eta eriotz izpia. Ikusiko dugu ze aurrerapen egin duen Dokok Zigorrek. Ez, botoi hori ez! Miña! Ama! Maide! Ambulantzia bat, mesedez! Maide! Maide! Doktor Zigor! Zoriona, maltzona elkartean sartzea lortu duzu.